Euskal Herrian eta gaur egun Europan indarrean zegoen grebarik luzeena amaitu da. Novaltia kooperatibako langileek eta zuzendaritzak akordio bat lortu dute eta ondorioz bukatu da 3 urte eta 8 hilabetez luzatu den protestaldia. Grebalariek gustora daude akordioarekin eta ez da kaleratzerik egongo. Guztiek kalte ordaina jasoko dute eta baita ELA sindikatuak ere. Honek eman die babesa eta aholkua prozesu luze honetan. Akordiorik egon izan ez balitz, 1335. greba eguna izango litzateke gaurkoa. Aurki Zamudioko biltegiaren kanpoaldeko etxola utzi eta ate nagusia gurutzatuko dute. Akordioarekin batera, enpresak borondatezko kaleratzeak eskaini ditu pizgarri ekonomikoekin eta badirudi bizpahiru langilek kaleratze horiek onartuko dituztela. Gainerako 14 langileak euren lanpostuetara itzuliko dira. Kaixo, eguerdion, Zamudioko Novaltia kooperatibako langileek greba amaitutzat eman dute. Borroka 2019ko uztailean hasi zen eta bi ziren grebalarien eskakizun nagusiak. Ordutegiak eta egutegiak finkatzea gehiegizko malogutasuna amaitzeko eta bestetik enpresako eskala bikoitza amaitzea. Izan ere, gutxien irabazten zuten langileen soldata etzen 950 eurotara iristen eta askok beste lan bat ere bazuten. Eta beste epai bat azaldu da hizkuntza klausulen kontra. Ebatzi dutenez, inposizio bat dira, EAko Justizia Auzitegi Nagusiaren esanetan ezin zaie euskara eskatu arlo publikoan ari diren enpresetako langilei administrazioarekin erlazionatuak izan daitezen. Eusko Jaurlaritzak honen aurrean erantzun bat eman du eta adierazi duenez kontu handiz aztertuko dute epaia. Epai honek beste eztabaida bat zabaltzen du, alegia administrazioa eta enpresa pribatu baten arteko merkatal harremanean dagoen kontu bat zabaltzen du, ezta? Orain arte eztabaidan mahai gainean ezen dugun gai nagusia izan da administrazioa eta herritarren arteko harremanetan eskubideak herritarrenak direla eta betebeharrak administrazioarenak, baina honek eztabaida beste puntu batean jartzen dugu. Harremana hizkuntzatan egin daiteken, ezarri daiteken, eztabaidatu daiteken, erabaki daiteken administrazioa eta enpresa baten artean beraien arteko harremanetan. Gai berri bada eta aztertu egin beharko dugu kontu handiz, nola jokatu honen aurrean. Sindikatuek greba deitu dute Osakidetzako sare guztian maiatzaren 18 eta 19. Adierazi dutenez, osasungintza publikoaren desegitea, langileen tratu txar sistemikoa eta mahai sektorialaren blokeoa salatu nahi dute. Reforma de primaria es lo prioritaria. Reforma de primaria. Reforma de primaria. A la vuelta, Alberto. Clara Ponsati, Kataluniako Gobernuko Hezkuntza Kontseilari ohia Bruselan da dagoeneko. Eurodiputatua duela 2 egun itzuli zen Bartzelonara, erbestean 5 urte eman ondoren. Auzitegi Goreneko epaileak apirilaren 24erako deitu du deklaratzera desobedentzia delitu batengatik auzipetzeko. Un segon. Hauríem de caminar una mica més, sisplau. Us tan amable? Is this a policy of the presidency, or is this just an attitude that you reserve for us Catalans? Thank you very much. La meva bossa! Puta Espanya! Detenció il·legal!
No he vingut a fer cap pacte amb l'Estat, sinó a denunciar la vulneració sistemàtica dels nostres drets, la passivitat de les institucions catalanes. Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Novaltiako langileek ia 4 urtez luzatu den grebari amaiera eman diote. Zuzendaritzarekin akordio bat lortu dute eta langileak gustora geratu dira. Negoziazioetan haien itzulera blindatu nahi izan dute eta enpresak agiri batean onartu du ez duela haien aurkako errepresaliarik hartuko. Abokatuentzat baldintza oso garrantzitsua da. Ez delako erraza lanpostura itzultzea ia 4 urteko greba egin ondoren. Bai langileek eta baielak oso positibotzat jotzen ditugu akordioaren edukia. Grebalarien gutxi gorabeko media igoera 26%tik gorakoa izango da. Eta gutxien kobratzen dituzten langileak 33,7%ko igoera edukiko dute. Beste epai bat azaldu da hizkuntza klausulen kontra. EAEko Justizia Auzitegi Nagusiaren esanetan ezin zaie euskara eskatu arlo publikoan ari diren enpresetako langileei administrazioarekin erlazionatuak izan daitezen. Eusko Jaurlaritzak adierazi du kontu handiz aztertuko duela epaia. Honek eztabaida beste puntu batean jartzen digu, gai berri bada eta aztertu egin beharko dugu kontu handiz, nola jokatu honen aurrean. Pentsio erreformak ez dira herritarren gustokoak. Gobernuek albo batera begira jarraitzen dute eta erreformak onartzeko bidean dira. Iparraldean Parisko gobernuak erretreta erreforma onartu zuen bozketarik gabe, baina oposizioak helegiteak aurkeztu zituen eta Frantziako Konstituzio Kontseiluak apirilaren 14an hartuko du errekurtso horien gaineko erabakia. Bestalde hegoaldean pentsioen sistema publikoa erreformatzen duen lege dekretua bozkatu dute Madrilgo Kongresuko osoko bilkuran. Pentsio erreformak ez dira herritarren gustukoak. Gobernuek baina albo batera begiratzen jarraitzen dute eta erreformak onartzeko bidean dira. Iparraldean Parisko gobernuak pentsio erreforma onartu zuen bozketarik gabe, baina oposizioak 5 helegitea aurkeztu zituen eta Frantziako Konstituzio Kontseiluak apirilaren 14an hartuko du errekurtsoren gaineko erabakia. Emmanuel Macron presidentea Frantziako Kontseilu Konstituzionalaren zain dago erreforma sinatzeko. Eta ebazpenaren esperoan dagoela erabili du Frantziako gobernuak sindikatuen bitartekaritza proposamena atzera botatzeko. Sindikatuekin negoziatzeko prest azaldu da gobernua, baina ez erretiro adina 72 urtetik 74 urtera atzeratzeari buruz. Sindikatuek ezezko borobila eman diote momentuz eta apirilaren 6an berriro greba eguna izango dute Frantzian eta Ipar Euskal Herrian. Eta hegoaldean bestalde Madrilgo Ministroen Kontseiluak pentsioen erreforma onartu ondoren bozkatu eta onartu dute pentsio sistema publikoa reformatzen duen lege dekretua Kongresuko osoko bilkuran. Espainiako gobernuak nahikoa babes lortu ditu balioeskotzeko, PPek eta Voxek bozkatzea erabakitzen dutena alde batera utzita.
Sánchezen promesa da dekretua lege proiektu gisa izapidetzea, aldaketak zuzenketa bidez egiteko aukera emateko. EAJak adibidez alde bozkatu du gobernuak kooperatibisten egoera aztertuko duen konpromisua hartu baitu. Eta EH Bildurekin konpromisoa hartu du alarguntza pentsioak pizkanaka igotzeko, 4 urteko epean kotizaziopekoekin parekatu arte. Pasaiako sarraskiari helduko diogu orain. Izan ere, senideak Jaurlaritzarekin bilduko dira gaur Pasaiako badiako gertakariei buruzko txostenaren inguruan gertatu denaz hitz egiteko. Bien bitartean, asteartean hilketekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioak hasi zituzten. 100% inor identifikatu ez bazuten ere, oraindik 2 polizia falta dira identifikatzeko. Eta afera honen erdian senideekin egoteko aukera izan du Hamaika Telebistak. 39 urte igaro dira Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten 4 kide poliziak hil zituenetik. Pedro Mari Sarpelitxo, Rafael Dalas Txapas, Dionisio Izpurukurro eta Jose Mari Zurapelu balaz josi zituzten gau ilun hartan, guztira 113 balazulo. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Martxoaren 28an Pasaiako sarraskiarekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioei ekin zieten, Donostiako epaitegietan. Merino eta Rosa aurkeztu ziren, naiz eta Rosak ez zituen ikusi, ez zituen bere garaien ikusi, baina ere deituta zeon da bilek azaldu ziren. Ordu betera Joseba Merino sarrasketik bizirik irten zen, lekuko bakarra irten zen epaitegitik. Esan zuen, 7 polizioitatiken 3 bakarrik etorri ziela, bat hilda zegoela, beste bati ez dakit, birei bentzek papelak zenbakileek eta nunbait arazon bat eukizebela zenbakileekin data eta aurkeztek etzebela izen, eta 7. ez dakit, ze arazo izen zan. Bentzet, 3 horietatiken, Merinok ez zuen lortu identifikatzeiken, zaila da, inbeste urteetak gero identifikatzea. Gelditu die berriro hurrengo deialdi bat ingo bela, baita, beste 2 polizi horiek, etzien etorri horiek azaltzeko baita, eta berriro ingozako kareo bat, eta, hortiken aurrea, abokatukin ondiken ez geha geuzu zen ineon, egongo inela, familieak, eta, aurrea behire, ze nolako pausuk eman berritugun ikusteko. Geuk egile ezan ez gendun, espero, ez da, bestelako gauzeik zaila izango zala, bakitun. Horren arire ezan pixket polizia bera dela arazoa. Hau da, poliziai eskatze zaio ikertzeko, eta poliziak behoiek izan ziren itzalde ez. Orduan, polizia hori izkutatzen saiatzen nahi da. Orduan, hortiken eta 40 urteko perspektiba honekin, egia esan ez da kaula esperantza hondi, baina, zirrikitoa irikita daun bitartin, beti egongo da alegin egiteko modua. 2020an egindako txosten jaso berri dute Pasaiako sarraskian tiroz hil zituzten 4 biktimen senideek. Txosten hori baina 3 urteren ondoren jaso dute. Baina gaiztua izen behar da, jakin gu 40 urtetan olako baldintzatan egon gehala, hainbeste sufritu, hainbeste desgazte eukita, karameloa hauko zapian sartu ziguten eta gero kendu. Osea, gaiztoa izen behar da hori iteko, nola jolastu duten gurekin. Eta guri ez egertau dan, 3 urtin ez emateko guri, eta ez jakitun iziteko gu txostorren horrorna, hori nahi diau gaur egun ipusket hori argitu ez, eta behaiek zan dezatela. Ze gertatu dan? Nork izkutatu du? Esango aldigute, Pasaian gure zenideak nork eraltzituen, segunez ez digute esango. Jakingo aldeu Jaurlaritzan nork erabakizun kajoi baten sartzea, ez dakigu. Eta gero gainea guz eskatzea behaien partetiken, ze jarrea duten laguntzen azteko, ez? Benetan laguntzen azteko. Oinarte eukizte hon hori. De Miguel auziko zigortuek apirilera arte izango dute espetxean sartzeko. Arabako Lurralde Auzitegiak Espainiako Auzitegi Gorenaren epaia jaso ondoren, iragarri zuen 10 eguneko epea zutela espetxean sartzeko. Hau da, martxoaren 31 arte. Hala ere, Alfredo de Miguel, Koldo Txandiano, Aitor Telleria eta Xavier Sánchez Robret zigortuek, asteazken honetan jaso dute jakinarazpen ofiziala. Hori dela eta gaur martxoak 30ean hasten da balioduneko 10 eguneko epea, Nerea Martínez.
Duela 2 aste Espainiako Auzitegi Gorenaren epaia jaso zuen Arabako Auzitegiak. Horrekin De Miguel auziko zigortuek 10 egun balioduneko epea zuten kartzelan sartzeko. De Miguelek eta Telleriak indultu partziala eskatu izan arren, prozesua ez da gelditu, baina beste arazo bat agertu da espetxeratzeko prozesuan. Zigortuek jakinarazpen ofiziala martxoaren 29an jaso zuten. Beraz, 10 egun balioduneko epea 30ean hasi da. Aste santua dela eta apirilaren amaierara arte ez dira espetxean sartuko. Martxoaren 16an Arabako Lurralde Auzitegiak Espainiako Auzitegi Gorenaren epaia jaso zuen. Horrekin zigortuak espetxeratzeko prozesua hasi zen. Aurreikuspenen arabera 10 egun balioduneko epea zuten kartzelan sartzeko. Hala ere, epaitegietako langileen grebak eragina izan du prozesuan eta zigortuek martxoaren 29an jaso dute jakinarazpen ofiziala. Trama 2009an ezagutarazi zen. Ainhoa Alberdi abokatuak salaketa jarri zuen. Alberdik ziurtatu zuenez, 100.000 euro eskaini zizkioten legez kanpo kontratu bat eskuratzearen alde. Garai hartan Alfredo de Miguel foru diputatua zen. Ikerketak aurrera egin ahala tamaina handiko ustelkeria trama saldu zen horien atzetik. 10 urteko prozesuaren ondoren eta 2018an egindako epaiketaren ondoren 2019ko abenduan Arabako Probintzia Auzitegiaren epaia iritsi zen. Eta aurten Espainiako Auzitegi Gorenak baieztatu ditu. 4 zigortu nagusiei eroskeria, diru zuritzea eta prebarikazioa egotzi zaie. Bestalde, De Miguelek eta Telleriak indultu partziala eskatu dute espetxea saiesteko, baina horrek ez du kartzelan sartzeko prozesua geldiarazten. Gauzak horrela, martxoaren 30etik 10 egun balioduneko epea dute espetxeratzeko. Hau da, aste santua erdian dagoenez, apirilaren amaierara arte ez dira kartzelan sartuko. Agirre lehendakaria zenterrek 10 urte betez ditu eta ospatzeko ekitaldiak eta mailenguru bat antolatu zituen atzo. Euskal Herriak aurrean dituen erronkei buruz aritu ziren hizlariak eta beste gai askoren artean garapen jasangarrirako euskal ereduaz mintzatu ziren. Abiadura handiko trenaren obrek erromatar galtzada zati bat eta herriskan erotiko bat lurperatuko dituzte. Kark arkeologia taldeak bioakikuntza egin ditu Tresponde eta Jundiz artean. Erromatar bide handinetakoren zati bat eta bestalde Kristo aurretiko 3000 urteko herriska bat. Asteburu honetan ate irekie jardunaldiak egingo dituzte herritarentzat. Nerea Garzia. Kark arkeologia taldeak bi aurkikuntza egin ditu. Astorga eta Bordele lotzen zituen erromatar galtzadaren zati bat eta neolitoko garaiko herriska bat. HTaren obretako induzketa lanetan aurkitu ditu eta asteburuan antolatuko diren jardunaldien ostean obrek berriz lurperatuko dituzte. Hori dela eta EH Bilduk Arabako Batzar Nagusietan informazioa eskatu du. HTaren obretako induzketa lanetan Kark arkeologia taldeak bi aurkikuntza egin ditu Tresponde eta Jundiz artean. Alde batetik Araban ezaguna zen erromatar biderik handienetako zati bat aurkitu du. Galtzadak Astorga eta Bordele lotzen zituen bere garaian eta Arabatik igarotzen zen. Bide hori argitara ateratzea espero zen, baina espero ez zuten beste aurkikuntza bat egin du taldeak. Kontserbazio egoera onak eta aurkitutako konponketa elementu batzuek noiz eraiki zen eta noiz arte izan zen datatzeko aukera eman dute.
Bestetik, galtzada zatiarekin batera, Kristo aurretik 3000 urteko herrizka bat aurkitu du. Hau da, erromatarrak iritzi baino lehenagokoa, neolito garaikoa. Herritarrek aurkikuntzak ikusteko aukera izateko asteburu honetan ate irekien jardunaldiak antolatuko dituzte, larun batean eta igandean. Ondoren, HTaren obrek bi aurkikuntza horiek lurperatuko dituzte. Hori dela eta EH Bilduk Arabako batzar nagusietan informazioa eskatu du. EH Bilduk Iruñan ospatuko du aurtengo aberri eguna. Apirilaren 9 egingo dute ospakizuna La Furia Arkada Sozial eta de Trikitinsen kontzertuekin. Irlandako Sinn Féin alderdiko bozeramailea ere egongo da bertan. Asmoa, jaigiroa eta giro aldarrikatzailea elkartzea da. Bakartxo Ruiz, EH Bilduko bozeramaileak, Nafarroako parlamentuan ekitaldia aurkeztu du asteazken honetan. Aurtengo aberri egunak balioko digu geure nazio kontzientzia hori berritzeko, geure konpromisoa berresteko, berdinen eta persona askeen Euskal Errepublika berandu baino lehen eraikitzeko. Eta balioko digu herri honek daukan energia guztia biltzeko eta aldi berean askatzeko. Horretarako, aurten ere, aberri egunean, uztartu egingo ditugu, borroka, uztartu egingo ditugu, aldarria eta uztartu egingo dugu jaia. Nafarroako Unibertsitate Publikoan euskarak ez du lekurik. Soilik gradu bat ikasi daiteke euskara hutsean, magisteritza. Gainontzeko graduetan euskarak ez du ia presentziarik, duela 4 urte medikuntza eta psikologia gradu berriak ezarri zituzten erdara hutsean. Hori dela eta, kalera atera gara ikasleek honen aurrean zer iritzi duten jakiteko. Gure lankide Leire Nupera heldu da. Nafarroko Unibertsitate Publikoan soilik grado bat ikas daiteke euskeraz, magisteritza. Errate baterako, osasun arloan ikasleen 50% baino gehiago euskalduna bada ere, ez dago euskeraz ikasteko aukerarik. Medikuntzan adibidez ez dago ikasgairik euskeraz, psikologian ere ez dago ikasgairik euskeraz. Soilik erizaintzan lehendabiziko mailan 5 ikasgai daude euskeraz ikasi ahal izateko. Unibertsitatera heldu gara ikasleen iritzia jakiteko asmoz. Nik ingenieritza biomedikoa. Zuzenbidea. Ingenieritza informatikoa. Aurrezkuntza. Ingenieritza telekomunikazioetan. Ni baita ere ikasten dugu berdina. Orain ikasten dut masterra ingenieritza industrialan, baina lehen egin nuen ingenieritza berriztagarria QPU-en. Datuen zientzia. Erderaz, dena erderaz. Ez dago aukerarik euskaraz ikasteko, beraz, gazteleraz. Ingelesez, suposatzen da ingelesez, baina, baditugu 4 gazteleraz. Ez, aurten ez, bakarrik lehenengo urtean biologia izan nuen, bakarrik. Erderaz egiten dut eta ingelesez ere, bai. Ez daude iaiarik euskaraz ikasgaiak eta orduan erderaz egiten ditut. Ni banagoia 4. kurtsoan eta lehenengo kurtsoan bai banituela euskaraz ikasgaiak, baina orain ja ez, bakarrik lehenengo kurtsoan. Bai, ni baita berdina, bakarrik, gure karreran bakarrik daude euskaraz lehenengo mailan ikasgai batzuk. Euskaraz, bai, gradu bakarra euskaraz egiten duena ikasgai guztiak. Eta baduzu ikasgairen bat euskeraz? Bai, badaukagu, baina ni pertsonalki ez dut hartu. Gero, ordutegia txarragoa delako eta gainera, beste kurtsoetan agian ez daukazu euskera hartzeko aukerarik. Eta orduan, ikasgai bat edo arlo bat euskaraz hartzea, gero berriz gazteleraz hartzeko txarragoa delako. Nire ustez, baina bueno. Nire bizitza, nik euskaraz, nire aitak euskaraz hitz egiten du, nire amak ez, baina institutoa euskaraz 2 urdanara joan nintzen, eta hori, gero kalean ez dugu hitz egiten, kulturarik ez dagolako, baina hori, Euskaraz, dena euskaraz, bai. Lehenengo Berriozarren, DBH arte, eta gero batxilergoa Iturraman. Bai, ni baita. A tope,
Uste dut orain lehen baino gehiago dagoela, baina oraindik ez gehien bat ingenieritzan esan dudan bezala lehenengo kurtsoan bai baduzula eskaintza, baina bakarrik lehenengo kurtsoan da, gero bigarren kurtsoan ja gehienak gaztelaz dira eta hirugarrenean ja uste dut ez dagoela ia euskaraz, eta orduan pentsatzen duzu zertarako egin behar dut euskaraz lehenengo mailan, gero hirugarrenean edo laugarrenean eskaintzaz badago. Así que, bueno, sorry. Oso gutxi dagoela uste dut. Gutxienez ingenieritzetan, igual magisteritzen eta horrela gehiago, baina ingenieritzetan oso gutxi. Bueno, eskasa, ez dago aukerarik euskaraz ikasteko, beraz, normala da gero ere hemengo jendeak, Nafarroko jendea joatea hori, era ikastera, UPV-ra azken finean. Hobeto egin zezaketela. Bueno, gure kasuan zuzenbidean txarra dela uste dut. Bueno, beste arloetan agian magisteritzan hobeagoa, baina orokorrez agian 6 ikasgai ditugu edo horrela txarra esango nuke. Uste dut beharrezkoa dela ikasgai gehiago euskaraz egitea, eta baita ere gradu gehiagoetan. Gure titulazioan euskara gutxi dago, baina adibidez magisteritzan edo horrela pixkat gehiago. Nire ustez ikasgai gehiago euskaraz egin beharko liatekeela. Eta sustatu beharko zela unibertsitatean ere euskaraz ikasteko posibilitatea. Eta, borrokatu behar dugu hori lortzeko. Areta ikastolako gurasoek legebiltzarrean bermeak eskatuko dituzte. Ikastolako 2 urteko gelak bere horretan jarraitzea lortu izan arren, ikastolaren etorkizunean bermeak exigitzeko mobilizazioa antolatu du eskola komunitateak. Martxoaren 27an Laudioko alkateak, Ander Ibarrok, 2 urteko gela etzela itxiko iragarri zuen. Eskola komunitateak salatu duenez, ez dute bermerik jaso Eusko Jaurlaritzaren aldetik. Hori dela eta legebiltzarrari eskatuko diote. Nerea. Areta ikastolako gurasoek eta eskola komunitateak antolatutako mobilizazioei esker, 2 urteko gela ezistea lortu dute. Hala ere, familiak ez daude pozik Eusko Jaurlaritzaren jarrerarekin. Alde batetik, albistea sare sozialetatik jaso zuten eta bestetik ez dituzte ikastolaren etorkizunaren bermeak jaso. Hori dela eta, martxoaren 31an legebiltzarrean mobilizazioa antolatu dute. Leioak kultur eskaintza zabala izango du apirilean. Antzerkiaz, dantzaz eta musikaz beteko da Bizkaiko herria eta nola ez, zinemak eta erakusketek ere bere lekua izango dute. Leioak kultur eskaintza zabala izango du apirilean. Antzerkiaz, dantzaz eta musikaz beteko da Bizkaiko herria eta nola ez, zinemak eta erakusketak ere bere lekua izango dute. Arte eszenikoei dagokienez, Ertza Euskal Dantza taldea Leioan izango da apirila hasi aurretik. Eta antzeslanez gozatzeko aukera egongo da urteko 4. hilabetean. Batetik, hilaren 21ean, Los Días de la Nieve izeneko antzerkia ikusteko aukera egongo da. Pasioa, poesia, sufrimendua, oroitzepenak, maitasuna, sekretuak eta gerra gaiak jorratzen ditu lanak. Bestetik, hilaren 28ean Kabia taldea izango da. Labinia antzeslanarekin, intriga, misterioa, maitasuna, gerra estrategia eta natura ditu izpide istorioak. Eta musikak ere bere lekua izango du, izan ere Leioa Kantika koralak Istanbulera begira ikuskizuna eskainiko du apirilaren 22an.
Bestetik, 24. narrazioen lehiaketa ospatuko da, eta aurten umetako oroitzapenak jarri dituzte erdigunean, ni gaztean nintzenean izenburupean. Eta Oma, Lau Ibarrola eta Pasaia bat erakusketa ikusgarri dago. Gainera, maiatzaren 7 arte bisitatzeko aukera egongo da erakusketa gelan. Edonola ere, ikuskizun eta ekitaldi gehiago eta informazio zabalagoa kulturleioa.eus atarian dago eskuragarri. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan, Ane Alaba Ernaiko bozeramailearekin izan gara. Litografia estanpatzeko paper gainean estanpatzeko teknika bat da, baditu 2 mende pasata teknika honek, eta gaur egun imprimategietan erabiltzen den metodologia handik dator. Baina guk erabiltzen dugun metodoa edo metodologia da litografia artistikoa. Gure lana egiten dugu artearekin lotuta. Hau da, egiten dugu edizio artistikoak. Bakan, ez dakit, oroitzapenik zaharrenetako bat, margotzea pilot gustatzen zitzaidala dela. Eta beti aukera nuen bakoitzean hartzen nuen beti artistikoko modalitateak eta horrelako gauzak. Eta batez ere, hori, beti tatuaren munduarekin igual erlazio gehiago daukana, underground kultura horrekin zerikusia daukan, o tribu urbana edo horrelakoekin, erlazio gehiago izan betelako. Baditut eundaka izen. Maiterdiak iritsi direla, heldu da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako gaur dugu hemen gurekin Ane Alaba, Ernai Gaztantolakundeko bozeramailea, ondo etorri. Mila esker. Eta tira, bai ala bai gazte topagunea, zarituko gara gaurkoan izan ere gainean dago, praktikamente, eta, dagoeneko dena prest izango duzuen olako gogo eta, osasunarekin heltzen diozue aurtengoari. Egia esan aurtengoa berezia izatea espero dugu eta gu ala lantzen ari gara eta mimo asko egindako topagunea izango da. Azken finean, 10. urte hurreneko topagunea izango da aurtengoa, martxoaren 2an 10 urte bete zituen Gazte Antolakundeak, eta beraz hori gogoan egin dugu topagune guzti honen prestaketa. Elorrion izango da, apirilaren 6tik 9 Konta iguzu, zer den bertan irudikatu gura duzuena? Leloan bertan esaten dugu, bizitzeko modu bat irudikatu nahi dugu, balore jakin batzuen baitakoa, herri feminista bat nahi dugu, independentista, sozialista, euskalduna, ekologista, eta beraz, Elorrion pasako ditugun egun horiek, horrelako herri batean bilakatu nahi ditugu nola baitez. Gazteon herria, gazteon indarrez eta gogoz eta auzolanez sortzen dugun zehozer, gazte boterearen erakusleio eta azken finean gure lanak fruituak ematen duenaren adierazle gorena izan daitekela espero dugu. Bizitzeko modu bat esan berri duzu, horixe da aurtengo topagunearen leloa. Zein da zehazki Ernaik zabaldu gura duen bizitzeko modu hori? Aipatu ditut baloreak alde batetik, baina batez ere antolakuntza eta borrokari heltzeko bizitzeko modua, kolektiboan lan eginez eta kolektiboki harremanduz egonez eta individualismoari uko eginez egingo dugulako aurre gaur-gaurkoz daukagun testu inguruari, baina orokorrean Euskal Herriaren eraikuntza prozesuan ezinbestekoa delako indarrak batzea eta elkarrekin egitea. Gainera azken aldian krisi anizko hitzez, gabiltza hitz egiten han eta hemen, testu ingurua ez da bat ere xamurra nolabait laburbildu alba da, bizitzeko modu hori gaur egungo testu inguruan nola implantatu daiteke edo nola heldu altzai horri? Argi dago garaiak ez direla bat ere erreza. Krisi anizko hitza aipatu duzuzuk eta gazteon egoerari egokituta belaunaldi krisiaz ere hitz egin dezakegu. Azken finean,
krisi anizkoitz honek dituen ezaugarri orokorrak gazteoi modu berezi batean kolpatzen gaitu eta gainera honek espektatiba batzuen, eraikiak diren espektatiben erorerarekin ere osasun mentalean, hezkuntza prozesuan, gure sozializazio prozesuan eta hazkunde personalean ere kriston eragina izaten ari dute. Espektatibarik gabe eta etorkizuna irudikatzeko ezintasunean gabiltza honek dakarren guztiarekin, ez? Nolabait aldaketak eragiteko ezintasun sentsazio bat zabaldu nahi dute eta guk horren aurrean bizitzeko modu honen bitartez, antolakuntzan eta borrokaren bitartez honi aurre egiteko eta gainera helduleku izan daitela militantzia bera saiatuko gara edo hori da pixka bat guk transmititu nahi duguna eta egin duguna dinamika osoan zehar. Guretzako garrantzitsua delako ere azpimarratzea orain badugula aukera aldatzeko, etorkizuna ez dagoela idatzia eta gure ekintzek baldintzatu dezaketela, ez? Gainera, aipatzen zailtzan honi erreparatzeko eta, aipatu dituzun hildo hau ez aritzeko eskaintza oparoa badakar gazte topaguneak berak, hor badira mai inguruak, arlo politikotik, politikarekin lotura handiagoa duten hainbat ekimen eta mai inguru eta barra, gero bada hor aisialdi eskaintza zabalaren. Hasierako parte horri begira, hitzaldiei begira, zer da bilatu gura izan duzuena modu orokorrean, edo galagian bada azpimarratuko zenuken, datarik edo... Egia da eskaintza oso zabala dela. Totalean, okerrez banago, soilik hitzaldietan 40 bat hitzaldi eta beraz 40 gora islari izango ditugu Elorrion. Bai saiatu garela logika baten baitan eraikitzen guzti hau, alde batetik uste genuen Euskal Herrian edo Euskal Gizartean pilpilean dauden hainbat eztabaidei heltzeko momentua izan behar zela, eta eztabaidei heldu ez posizio edo mezu zehatz bat transmititzeko baizik eta hausnarketa bera bultzatzeko. Horretarako adibidez polizia eredua hitz egingo dugu, Euskal Herriak edo behar duen hezkuntza ereduaz ere hitz egingo dugu Nora Salbotxekin, horretaz aparte krisi klimatikoari eta energiaren krisiari hain pilpilean izan dugula azken hilabete honetan erantzuteko Euskal Herritik zeintzuk diren proposamenak edo zeintzuk izan daitezken bideak hitz egiteko jauziko kideak, baina baita Mikel Otero eta Iker Izagirre izango ditugu gurean. Horretaz aparte, pilpilean zauden gai horiei, pixka bat gure mugimenduan edo Euskal Herriko eraikuntza prozesu horretan transbertsalak diren hainbat gai egotea ere ezinbestekoa zen, eta nola ez, feminismoa den aldatzeko duen gaitasun horretatik izango ditugu Kizkitza Gilde San Vicente, Oiana Etxebarrieta, Maili Isasi eta Naia Torrealdai, eta gurean ere garrantzitsua den maila inguru zentrala eta belaunaldi moduan hitz egingo dugun momentuaz eta belaunaldia. Zeinetan ere gazte militante ezberdinak izango ditugun testu inguruaz hitz egiten, baina testu inguruari aurre egiteko estrategia ezberdinak mahai gaineratzen. Eta hor besteak beste, egitarau horren barruan bada ekitaldi politikoa, zita garrantzitsua bai izaten dena topagune eta martxetan, aurtengo honetan egin premisa edo mezu zabaltzeko erabiliko da, zer izan behar du hor zentralitatea? Azkenean guretzako horrelako momentuak, ekitaldi zentralak eta aurten bi ekitaldi izango ditugu, alde batetik bat gehiago 10 urte urrenekoa izango da eta 10 urte hauek gogoratzeko ospatzeko momentua izango da eta gero ekitaldi zentrala ernairentzat bereziki garrantzitsua da azken finean euskal gazteriari, baina euskal gizarteari ere hitz egiteko momentu bezala momentua izaten delako, ez? Eta bertan transmititu nahi ditugun erronkak, helburu eta azkenean bide horria bera zabaltzeko momentua da. Aurtengoan nola ez bizitzeko modu bat gara horren apologia egingo dugu, antolakuntzan eta borrokan dabiltzan gazteriarena.
Horretaz aparte, Ernaik pasaren urtetik, kongresu amaieran itxitako erronkak edo bide horriaz ere arituko gara, testu inguruaren irakurketa ere hitz egingo dugu, baina aurrez aurre eta parean ditugu hainbat erronka ere aipatuko ditugu, ala nola mugimendu feministak bota zuen hor dago hori greba feminista orokor baterantzkoa, eta hori ere presente izango dugu, hauteskundeak, fasismoaren gorakada, eta gizartean badauden beste hainbat gai presente egongo dira ere. Bai, ez izan ere hor Ernairen jardunean, eta azken 10 urteetan azpimarratzekorik bada, hor importantzia handi hartzen du emandako urrats feministak berak, eta bakit horrekin ere, edo behintzat permisa hoiei helduta ere, gazte topagunea badela lan guzti horren isla, zentzu horretan zer nolako lanak dituzu esku artean? Feminismo antolakundearen jardunean transbertsala egiteko apustua egin genuen, orain dela 10 urte, eta barne prozesuen bitartez, baino baita kanpora begirako jardunean presente egotea saiatu gara. Guretzat feminismotik eraikia dago bera topagunea, bai egitarauari dagokionez, bai aisialdi eskaintza oholtzan ere nor igotzen den, ze ordutan eta ze presentziarekin ere oso garrantzitsua eta arreta bereziaz egiten dugu, lantalde guztiek daukate oso presente, eta hortik dago eraikia. Eskaintza bera da feminista, horretaz aparte, horrelako festivaletan edo ekimenetan garrantzitsua den ere prebentziorako neurri hainbat ditugu aktibatuta, eta nola ez, proiektu politikoaren baitan feminismoan daukan garrantzia azpimarratzen jarraituko dugu, hitzaldi, pankarta, oihu eta ekitaldi bakoitzean. Baina hor, lehen tarteka aipatu zu bai Ernairen azken kongresua bera, eta ekitaldietan ere erronkez arituko zaretela. Ernairen filosofiaz ez aritu zaraia galdera guztietan, pistak ematen, baina erronka konkretuei begira aurrera begira ere zer azpimarratuko zenuke? Komentatu dugu pixka bat, testu inguru nahasi eta zail baten aurrean kokatzen garela eta antolakuntza eta borroka badirela guretzako ezinbestekoak aurre egiteko, eta bide horretatik azken kongresuan osatu genuen gure gazte frontearen teoria. Pixka bat abstraktoa badirudi ere, sinpleki azalduta bada gazte ezberdinak, ertz ezberdinetan antolatuta dabiltzanak, bere espazioa aurkitzea zerbait handiago baten parte, gazte mugimendu zabal baten parte, eta bakoitza bere ertzetatik lanean sistemari arrakalak sortzea bada fronte honen eginkizuna, eta gure zoru komuna izanik burujabetza eta eraldaketa soziala. Hau da, bi horietan dabiltzan gazte oro gure gazte ororekin lanean ibili, horretarako eskaintza ezberdinak egin, momentu batzuetan elkargune handiak izan daitezkenak, baina herrietan ere elkarrekin konfluentzia saritzea, eta azkenean gazte ezberdinak batzea, espazio ezberdinetan, indarrak batuz, bestela ez dugulako egiterik gaur gaurkoz daukagun testu inguruari. Eta berriz ere egitarauari heldutan, aipatu ditugu parte batzu, baina hor bada ere aisialdi eskaintza zabala, aurtengo honetan zer garrantzia eman diozue edo zer bilatu gura izan duzue aurkeztu duzuen egitarau horrekin? Azpimarratuko nuke batez ere eguneko egitarauari eman diogun garrantzia, azkenean kontsumo ereduak soilik gaueko aisialdiari lotuta eskintzen dira azken aldian, eta festa giroan egiten dira gehiengoa, eta gazte topagunean nola den eraiki nahi dugun herri horren isla, eguneko egitarauari, zabala, gozatzekoa, lasai egotekoa, eroso sentitzekoa den horretan jarri izan dugu azpimarra. Eskaintza nahiko anitza da, eta izango dugu tailerrak gure egunerokotasunean praktikoak izan daitezkenak, baina izango ditugu ikuskizun ezberdinak, showak, farre egiteko, ikasteko, eta elkarrekin ezagutzeko aukera ematen duten
ezberdinak izango ditugu. Ez, baina hor ziten artean, azken egunean justu ez, eta berri egunaekin goizitzen du, urtero bezala, eta, ernaik beti, egoeraren arabera, erantzun izan dio egun horri, ezker independentismoaren zatez, data garrantzitsua eraberean, aurtengo honetan nola erreparatuko diozu berri egunari? Elorrio uste baino Iruñetik gertuago dago eta beraz autobusak jarriko ditugu Iruñeko mobilizazioan parte hartu ahal izateko eta bertan dagoen egitarau zabalean ere parte hartuko dugu mobilizazio, bai arratsalde partera antolatu den eskaintza anitzera. Azkenean guretzako aberri eguna garrantzi berezia hartzen du, baina horrelako testu inguruetan inoiz baino gehiago, herri bezala gure izaera, gure nahiak aldarrikatzeko momentua ere badelako eta beraz nola ez mobilizazioan parte hartzea ezinbestekoatzat jotzen genuen. Eta orain artean aipatutako guztiaren kokaleku Elorrio aukeratu duzu, aipatu zu lehentxeago ere nola Ernaik orain gutxi 10 urte bete dituen, ez, efemeridetik asko dauka aurtengo ekimenak, konta guzu gehiago kokalekuaz, bertaz? Behar genuen berezia izatea ere kokalekoa, ez? Lehen aipatu dut guztia mimos bereziz egitean saiatu garela, eta bageneukan nolabait orain dela 21 urte ospatutako topagune horren erreferentzia nolabait, bazegoen ere herri horren gogoak eta prestutasun osoa bertan egiteko, eta aukera paregabea iruditu zitzaigun bide horretatik. De hecho, hasierako planoak, orain dela 21 urte horietakoak probestuz horretatik hasi ginen inkluso diseinatzen, bertan antolakuntzan egondako kideak ere lagundu gaituzte pila bat bidean, eta azkenean beti bilatzen dugu herrialde ezberdinetatik pasatzea horrelako ekimenak, aurten Bizkaian, Elorrion, eta norabide horretan egin genuen apustua. 20 urte aipatu dituzu, Ernaik 10 ditu, ze irakaspen utzi du ibilbide honek? 10 urte esango nuke askorako eman dutela, baina aldi berean oso laburra dela antolakunde politiko baten ibilbidean. 10 urte zer dira hainbeste urteko herri borroka batean. Baina aldi berean gauza asko eta horietatik irakaspen nahikotxo atera izan ditugula esan dezakegu. Alde batetik, uste dugu kriston apustua eta azierto bat izan zela gazte antolakundearen sorrera, azkenean ziklo politiko berri bati erantzungo zion gazte antolakundea behar genuen, gazte mugimenduan askatasun osoz lan egiteko eta intziditzeko aukerak ematen zituenak, azken finean ilegalizazio garaietatik eta zetorren gazte antolakundeak, eta horri buelta emateko beharra bazegoen, gure herriak eraldatzen jarraitu ahal izateko, mugimendu bezala azten jarraitzeko, eta hori izan zen Ernai, ez? Berritasuna, haize berria, freskotasuna, egiteko eta pentsatzeko modu berriak, eta ibilbide oso bat izan da, 10 urte hauetakoak, eta orain da momentua esan dezakeguna, nolabait Ernai prestatu bat daukaguna, ez? Azken finean sorrera prozesu horian, 2013an sortu bat zen ere, ez? Lehenengo 2 urteak sortze eta garatze prozesu horretan izan zen, 2. kongresua ere abian ezker abertzaleko prozesuarekin kointziditu, eta gehiago egokitzapen bat izan zen, eta 3. kongresuan ja antolakunde bezala forma eman, eta gaur egungo testu inguruari oso lotuta egon den kongresua izanik, aurrera begirako lerroak oso ongi markatu ditugula esan genezake, ez? Eta irakaspenak izan dira asko, baina ongi eginetako horietatik ikasi eta oztopoak gaindituz egin dugu aurrera. Mantentzen dugu hasierako feminismoaren aldeko apustua, baina nola 10 urte egin genuen feminismoaren aldeko apustua gure proiektu politikoaren eraberritzean, aurtengo kongresuan ere izan genuen presente proiektu politikoa beraren eraberritzea, ez? Borroka Trasmari Biboio eta ekologistaren bidetik, orain hazkunde prozesu horretan, ez? Edo lekua egiten ari diren borrokain garrantzitsu eta erreferente izan daitezkenak.
ere izan dugu presente 10 urte hauetako ibilbidean hezkuntzak duen garrantzia eta beraz hezkuntza eremuari erantzuteko estrategia berezituaren beharra eta hor unibertsitateetan egindako apustua eta orain 3. kongresuan berretsitakoa eta bueno, askoz gehiago aipatu halko nituzke, baina ez dut ez da gehiagi luzatu nahi. Bai, ez da, aipatzen zabiltzan ez, bilbide guzti horren lekuko guztiei egin diezue dei bertaratzeko ez, transmisiorako ere tresna izan daitekelako topaguna bere horretan ez, iraganeko biztu bita geroaren irudi esaten zuen Elorrioko kantu hark, egia bihurtuko da? Gu espero baietz. De hecho, 10. urte urreneko egun berezi bat prestatu dugu, ostiralean 10 urte horiek gogoratzeko eguna izango dugu, mahai inguru zentrala izango dugu, gazte bazkari erraldoi bat ere, horren ostean eskaintza anitza eta nola ez 10 urte hauetako ekitaldia egingo duguna pixka bat errepasoa, zuk aipatutako horretatik tiraka irakaspen eta sorpresatxo bat edo beste ere izango ditugu bertan, esoi ikusle gisa, parte hartzen ere izango ditugu antolakundetik pasa diren kide ezberdinak, azkenean uste dugulako ere 10. urte urren hau gogoratzeko, omentzeko eta ospatzekoa ere izan behar zuela, ez? Eta hori ostiralean izango dugu. 10 gerraldia ere egin genuen orain dela ez denbora asko eta bertan harrera ona izan bazuen, espero topagunean bertan ja gozatzeko eta eskaintza askoz ere zabalagoarekin, ikaragarria izango dela. Eta aipatu dugu hor darteka Elorriko garai hartako kantua eta urtero bezala, urtengo topagunak ere badu bere abestia orainari egin diozu referentzia oraingo honetan, zergaitik edo konta guztu gehiago kantuaren inguruan? Alde batetik, topagune hau izan behar zuelako 10 urteko ibilbide horren kontakizun, presentzia eta ospakizunetik, baina oso garrantzitsua iruditzen zaigu eta ikasturte osoko dinamika osoan zehar kokatzen ere ahalegindu gara, orainari erantzutearen beharra, ez? Orain daukagulako aukera dena aldatzeko izan zen ikasturte hasieran abiarazitako kanpaina, bide horretatik eskualde, herri eta auzoka abiarazi genituen dinamika ezberdinak gure herriak eraldatzeko, orainean gabiltzalako idazten gure etorkizuna, ez? Eta abestia ere horri egiten dio referentzia. Hainbat eztabaida, hainbat galdera orain planteatu erantzun etorkizun edo nahi dugun etorkizun hori eraikitzen hasi ahal izateko. Horrek dauka garrantzia ere nolabait. Eta, ez da, aipatu ditugu udaberriko ekimenaren hainbat ertz, badira askoz gehiago eta hortartean bada nabarmentzekoa lan voluntario eta militantea bera, ez? Izan ere alako ekimen handia baita, ez da erreza edo behintzat ez da edonolako kontu aurrera ateratzeko. Bai, gazte boterearen erakusleio aipatzen nuen hasieran, eta egia da topagunea zerbait baldin badu, bada auzolana, txanda, lantaldeak eta lan militantearen bidez eraikitako herria, ez? 100 pertsonatik gora daramagu lanean ikasturte hasieratik bakoitza bere lantaldean, bakoitza bere zereginean, baina argi dago egunetan bertan txandaek askoz ere presentzia handiagoa hartuko ditugula, ez dakit eta ez dut ez da pentsatu nahi zen bat txanda izango ditugu, baina egia da hori ere badela gazte antolakundearen izaera edo nortasuna markatzen duen zehozer, ez? Antolakuntza, borroka, jaia, ikasketa, hausnarketa eta gozatzeko momentua guztia uztartu, ez? Eta guzti horretatik esperientzia bat bilakatzea topagunea bera, ez? Eta, hemendik animatzea jendea txandak egiteari, baina batez ere eskertzea, benetan kriston lana dabiltzatelako aurretik egiten bai herrietan, bai topaguneko antolakuntza guztian, eta horren emaitza izango da azkenean Elorrion ikusiko duguna. Bai ez, izan ere jende pila bat, esan duzu agian zenbatu ezina ere badela, eta hori bada azken finean erakusle ez badela gazteria indartsu bat, kapaza badena ez, norabide berdinean eta gauza berdinagatik lan egiteko. Bai,
Topagunea azkenean badelako hori, ez? Gazte independentiston elkargunea. Topaleku eta gozatzeko momentua. Eta hori bada izan da urte luzez, izaten jarraituko du momentuz behintzat, eta hurrengo 6-tik 9, apirilaren 6-tik 9 ikusi halko dugu, eta gazteok antolatuta edozer dugula posible erakutsiko dugu berriz ere. Bai ez, izan ere gaurko egunekin justu, astebete eskas falta da hitzordu handi horretarako, okerrez banabil sarrerak badaude salgai oraindik ere, ez dakit beste mezturik zabaltzerik zabaldu nahiko zenuken, ekitaldi honi begira. Zalantzan oraindik dauden horiei, esatea berdin duela ze eguraldi egiten duen, gozatzeko aukera egongo dela, aterpeak ditugu ezkezkatu, eta sarrerak ohiko tokietan badaudela salgai, baina baita webgunean eta Ernairen sare sozialetan badagoela informazio guztia, eta gehiago beharko balitz eskuragarri jartzeko prestutasun osoa baduela antolakuntzak. Oso ondo, Ane, arrakastatxoa suertatu daia aurtengo gazte topagunea ere, esker mila gurekin tarte hau konpartitzearen. Zuei gonbidatzea gatik. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 puntu esatarian daudela eskuragarri. Gero arte.